Eta Pangea superkontinentea inoiz zatitu ez balitz? Hau Laura da, eta institutuko geografiako lehen azterketa egitear dago. Izen deitzazu gaur egungo kontinente guztiak. Zorionez, lehenengo galdera oso erraza da Laurarentzat. Eta ziurtasun osoz idatzi du erantzuna. Pangea. Eta baita ondo erantzun ere. Izan ere, Laura bizi den lur planetan, Pangea izeneko superkontinente bakarra dago. Duela 180 milioi urte arte gure planetan existitu zen kontinente erraldoia. Nola zatituko zenuke Pangea kontinenteetan? Galdera hori zaixiagoa da. Laurak oraindik ez baitaki zer den kontinenteen jitoaren kontu hori. Izan ere, Laurarentzat, Pangeak ez dauka bat ere zerikusirik gure gaur egungo munduarekin. Lehenik eta behin Pangeako barnealdea ozeanoetatik hain urruti dagoenez, ez du inoiz euririk egiten. Horregatik, basamortu amaigabe horietan nekez egingo zenuke topo izaki bizidun batekin. Muturreko temperatura beroak jasan beharko lituzketelako. Izan ere, Pangea osoko dibertsitate biologikoa askoz aberatsagoa izango litzateke superkontinente bakar bat ez balego. Eta zergatik, Pangean elkarrengandik isolatutako eskualderik ez dagoenez, evoluzioak esperimentatzeko aukera gutxi izan duelako. Gainera, Laurarentzat eta Pangeako gainerako biztanlentzat, ohikoena kostaldeko etxebizitza batean bizitzea da. Itsasorako sarbidea, prezipitazioak eta laborantzarako lur emankorra dituen leku bakarra delako. Baina Laurak etorkizunean zientzialaria izan nahi duenez, galdera bat darabil buruan. Zer gertatuko litzateke mundua hainbat zatitan banatuko balitz?